Zer da psikomotristaren papera, eh? Bueno, kasu honetan, formatua gaudenak, egin lanengo dugu modu batean, baina, bueno, formatuak, erdi formatuak edo esperientzia duzuenak beste modu batean, hori argi dago, eh? Baina ni nahi dut konturatzea guk behar duguna egin esparru horretan, da, izatea jarrera permisibo bat, deskulpabilizatua, eta, bueno, kontenedore jartzen baina, da, eta jasotzearen, jasotzeko jarrera bat, eh? Importantea da ez dugula ekintza, ez dugula epaitu behar aurra. Aurra egiten duen hori, egiten duena egiten duela baliotsua da. Eta gu begiratzen dugunean eta hori, horri garrantzi ematen diogunean, ba, bera baliotsua sentituko da. Ate bat, etxe bat egiten dutenean, atea jotzen dugunean eta atetik sartzen garenean, aur hori errespetatua sentitzen da. Ateari, esaten ma, ateari ez da importantea, ez badio garrantzirik ez, baina garrantzia ematen digun enean, berak egiten duenari, bera denari eta bera ateratzen duen hori, bera errespetatua sentitzen da ez. Eta egiten duen guztia, ere bai, bai, bueno, minarik ematen ez duen bitartean, ez, baimendu alizate. Aurra sepaitu, eta konturatu aurra jolasten dela, bera ateratzen dela hor, jolasaren bidez. Bertzago jolas hori da, bere hizkuntza. Eta gu ere sartu jolas horren bidez. Berak, bueno, etxearen abidatatzen zait batez ere, baina esaten balima du atea hemen dago, pues gu ere sartzen gara jolas horren bidez. Eta igual eramaten diogu, etxe bat egin dezue, abegira, bakarri zue, tarta bat, banatzeko. Bueno, jolas hori jarraitzen dugunean, beraiei ere bai, beraien jolasan importante egiten dira.